Airo Arrenteria, arratsaldeon. Aupa, arratsaldeon. Zer modu zaude? Ondo. Ez du gezurrik esan. Bueltatzua emoten, bai. Urte asko dira, BBK Lifeen. Gainera? Bai, nik uste baten bakarrik faiau dugula, auki dugulako beste mobidan bat, baina beti saiatu gara bintzat egun baten etortzen. Bilbao Lifeetik zen lehen beste izan bat zeukan honek, gara batean? Bai. Esango nuke nik Kobetamendi aurretik, imaginatzen Kobetamendi aurretik. Ez, festivala zen, ez dakik jebia zen ere, bai, Kobetasonik, hori jakingo baginon gurutazta ingo zotzugun, aiora. Bueno, lehen estadistika bat atera dugu eta euskal talde, bueno, hemen gehienetan jotzen egon den euskal taldea, zuek zarete, zea maiz, eta belako, 3 aldiz bakoitzak. Bueno, okerz da nago, ez? Bai, gu 3 aldiz egon gara, bai. Gogoan duzuen kontzertu bat, Karpan. Karpa leku apolita da, baina maderikatu ere izan liteke, zehor berotegi efektua sortzen da, eta zuen kontzertu bat arratsalde iluntze partean zen, nian nengoen publiko bezala, eta beroa jasan gaitza, ez dakit nola bizi izan zen hura. Guretzako marabillosoa izan zen kontzertu hori, bai. Izan zen kaina bat, karpa beteta, atzerarte, sekulako ambientea egon zen, eta berotasun hori esan hain berotasun izerdiana bakarrik, ze igerri gendun berotasun bat, baina publikoana eta hori, bai. Lehenengoa izan zen, egin gendun hemen esnatoki handian arratsaldeko 6etan edo, gero Karpana eta pasadan urtean beste San Miguel horretan bai. Aiora, daukazun oroitzapenik onena bakitzaia dela, ze 18 edizioetan egon baldin bazera, wow. Baina zein da duzun oroitzapenik onena? Momentu batekin gelditu barko bat zeina, agian ikusle bezala diot, ez da inbeste musikari bezala. Hemen kontzertuak ikusten. Bueno, kontzertu bezala gureak betiz izan ditut oso era berezi baten. Baina oin ez dakit, eske karo, sekulakoak ikusi ditugu hemen. Orduan, The Strokes izan zen marabila bat, adibidez oso asko gozatu nuen. Eta bueno, eske uste dut danetarik ezagutu gendun hemen ere talde bat, Ladytron, hasieran egon zirela, ez dakit zeinetan izan zen, baina nahiko aspaldi. Zinte asko. Bai, eta horrekin hasi ginean gu gero zintean atzetik, ikusi genituen Ladytron horiek, eta esan gendun guk nahi dugu horrek egiten da bena hori ikasi eta hori erabili, eta orduan hasi ginean investigatzen, eta Ladytronen atzetik pilo bat talde ezagutu ditugu hemen ere bai. Oin hori esaten dozula, ere bai, adibidez ezagutu genituen hemen, eta bai. Oin hori esaten dozula, kamerinotan eta zuek jo izen dozuenien, balixo izan dau espazio horrek sinergiak edo beste talde batzuk ezagutzeko, kontaktuak edo itxeko, beste kolaborazio batzuk itxeko. Zuek zuen roiara, egon zari. Gure roio ibilten gara, amaitu kontzertua eta gure bolara pospozik, eta orduan egiten dugu zan kontaktua dira ja lagunekin deko zan kontaktua gehien bat. Osea, ez dugu egin olako, behitu, lehenengoz jo gendunean, Tom York egon zan, Radiohead egon zan, eta justo ni lekua mikroa jartzen nuen tokian, Tom jartzen zuen, jozta super emozionado. Eta ero egon ginean kamerinotan eta joan ginean disko batekin eta argazki bat egiteko y nos mandó a la mierda. Bai. Bai, tipo berezia, ez da? A mí me cayó fatal. Hori ez du oso jatorra batean. Lista beltzera Tom York. Que le cuesta una fotico, eta ez. Eta urtengo dizura begira ikusle bezala zatoz, beti bezala. Gaur nator, segero bihar eta etzi kontzertua ditugu. Imaginatzen dugu Palt ikustera bazatu zela. Ez, ni nator, Katriel eta Paco Amoroso ikustera. Zunire ekipoko esa. Eta ze momentutan konkistatu zaitu banda honek? Bueno, uste dut mundu guztian moduan, Tiny Deska ikusi neban urtarri aldera uste dut izan zala, edo pekatxu balen hautsu, eta asko gustatu zitzaidan, eta jarraitzen ditut. Tarduan eurek ikusten, ibili naiz begiratzen, nora joan alnintzen da, nora dezaki zer da, justo, hori BBK Lifeen, eta gainera ostegunean, alneban egunean, darduan egun horretan, sarrera erosineban, etortzeko. Putada dela ordu bata kogei gitzitan eta hor nabil ura eta ura edaten, formal, ze hori bihar San Ferminetan gaude eta larun batean Barakaldon eta formal nago, baina hori, Katriel eta Paco Amoroso ikusi behar ditut bai edo bai. Esan duzu zinten inspirazioa hemen jaso zenuela BBK Lifeen, igual erritmo latinoena ere gaurtik aurrera jaso dezakezu zea maizerako? Ez dut ikusten, egia esan, nik disfrutatzen dut eurek ikusten, egiten ez dut uste, baina daki, azkenean gauza da gauzak ikustea eta gustoko dozuna etxera eramatea azkenean, ez? Ateratzen bada ez dutxegu ez etxa esango, Holanda eta ingo dugu. Aiora, eskerrik asko, harrapatu zaitu gainera azkar bizi. Bai, justo nahi dugu ikusi hor beste kontzertu bat, abera llegatzen garen. Ondo joan da deia, urrengo egunetako agenda, bale? Bai, eskerrik asko.